Farolina aurten izango da itsasontzi kapitaia. Lema hartu eta Bilboko inauteriak edo Bilboko aratusteak jarriko ditu norabide polit batetara. Ia, datorren urtean lortzen dugun, aratuste horiek izan daitezela 360 egunekoak eta 5 egun bakarrik zentzudunezko mundua. Farolinda apur batez, bilbotar klasikoagoa, serioagoa eta pixkat eleganteagoa, eta ni naiz zaramolas naiz parranderoagoa edo alaiagoa, ganorabakoagoa eta bueno, izaerarekin ere uste dut hobeto doala zaramolas izatea eta inauterio hau eta papelean sartzea bastante erreza izango dut. Bilbo koloretsua, Bilbo alaia, zeinetan bilbotar guztiak eta bilbotar guztiak esaten dudanean gogoratu egin behar dugu Bilbon bizi den oro bilbotarra dela eta dena bilbotar hoiei baita ere eskaintzen diet ongi pasatzea gure itsasontzian, inauterietako itsasontzi honetan sartzea eta disfrutatzea egun hauetaz. Aurten Bilbo denez gaia ere, pixkat ere erabiltzea gai bezala Bilbo dagoela, Bilbo desberdinak ere erakustarazteko eta gure kasuan prentsaurrekoan esan den bezala, Bilbo rebelde, askea eta euskalduna.